Ezagun du, Bastida gazteak matrikula atera zuela matematiketan. Bitxia da ikustea nolako gauzak anotatu zituen libretan, orduen aldaketarena adibidez. Nola adin horretan zientza kontu horiek pizten duten interesa. Mundua zabal-zabalik dago 14 urterekin. Transatlantikoko egunerokotasuna inteligentziaz jasotzen du, detaile guztiak. Nola salbamendu txalupak egunero ureztatzen dituzten. Egurrezkoa direnez, tarteak ondo izteko, ondora ez daitezen balizko larrialdi batean. Nola barkuko emakumeek hile motza daramaten eta betaurrekoak. Sei jende joango den, beraiekin batera, Chicagoko Kongresu Eukaristikora. Leiper Monsinoria, Austriako ministroen konseiluko burua, egun osoa irakurtzen dago, eta atentatu bateko bala du gorputzean.